Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak, trufak, urrakin egina, txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bizita web orria. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen. Baztanberri auzo gaztean ostatu berri bat duzu. Koloretsua, freskoa, terraza eta guzti. 20 kasuela desberdin dituzko aukeran. Bokatak, sandwichak, hamburguesak, frituak, pintxo mota kuadrilla bat baita. Eramateko nahi izan ez gero, problemarik ez. 3 ostatua, betikoa, baina desberdina. Saldo badago. Egunon ikusten zuleo, kurriaren 28 dugu gaur goizik gaude hemen Elizondoko Hazienda Merkatu plazan. Urtero bezala tradizioz hemen ospatzen da urriko feriak eta bi mundu elkartzen dira. Alde batetik Hazienda eta baita ere nekazal tresneria hemen Merkatu plaza honetan eta beste aldetik berriz Elizondoko karriketan sekulako postupile izaten dira. Bi errealitate horiek pixko bat agertzen saiatuko gara eta hori da beraz gaurkoan egingo dizueguna. Bueno, eta hementxen ikusten ari zareten behi pare hau, Fermin Barazabalena ditugu. Egunon, Fermin? Berdin, berdin. Bueno, beti Hazienda munduan ikusi dizugu, behiek maite dituzu, behiek izan dituzu beti. Gaurko ekarri dituzen hauek, zertara ekarri dituzu, saltzeko? Bai, bat saltzeko eta bertze horrek baten ekarri launteko, bai. Osea, txitxekin. Eta, bueno, ez da saltzeko, bai. Norrei bali da pagatu nino fuerte berdin da, Bueno, beraz, esperantza izaten de saltzea. Zepretan espero duzu saltzea hau bintzat, abia puntua da nondik egingo duzu? Una gizen duna, hauztai eta zepatikoten, baina, bai, lehenu arron kontena, kopete batzen arron ongi, bai, arron kontena, behi gortan, bai. Beraz, ez gara tratuen hasten Gure ikusle entzuleak ez dakite nondik abiatu behar duten prezioan. Ez. Bueno, zu beti bere naika arrazakin aritu zara, aldaketa hundiek eman ditu arraza bere naikoak azken urteoketan, nahi dut genetikan eta denean edo nola? Bai, eman du aldaketa handia, bai. Hoi dena, Pirineka inden, zerik handia erditzeko asuntua, bai, Pirineka erditzen da arroneiza. Leheno bazien krispika, baina bai, ostan indua animaleko abantzia, hoi erditzen di arroneiza. Raro da, bai, behizetia ala, neketan zin, gertatzen da bakarma, baina arrongutia, bai. Arron txarra da. Eta hori zergatik gertatu da, zezenak aldatu dira? Bai, zezenak aldatu dira, zezenak asinde pisket. Eta guai, igual aide, guan aide jendia. Eta purban aidena, genial erditzena, raza guzi purban beti erditzena iso, mezklada okerrena. Erditzeko bai. Eta gaur ikusten dugunez, alde batetik tradizioz hor tratanteak ekartzen dituzten hazienda daude, eta gero baitere ekarri behar daula erakusketa moduen edo baitere hazienda parrasta bat, ezta? Bai, ardi bera berreunte horretan bera, eta behorra bera izin egunte gehiago buru, bera. Eta botoka eta ponit, astore zemar bat astore helduen anaskita, hola? Bai? Orduan denetaik? Denetek. Zerrie igual ez eizein, bai, norbait ekartzen ditu baitere bastango zerrie? Bai, hau eta ernoten mortakoa da gartzen du, bai, hau da. Orduan, hazienda guztietak ikusteko aukera izanen da.
Gaurko egun honetan, ze izaten da nagusiki? Tratue, ongi pastea, bi gauzak? Bi gauzak. Erakustea zer duzun eta hoxe. Bi gauza, tratu eta ongi pastea, bai. Bueno, berzatetik, zer moduz dago aragie momentu honetan? Hola, nahiko larri. Behia hona alima da, ongi gizen behar akitu alima da, bueno, pasable dago, baina tarteko behia eta horiek bagatzen dira fuerte presioan, bai. Bueno, eta azkenik, ze plan du gaurkoa? No, hemen dira etxera eta gaur ez du bazkatzako etxean bazkaldu gatxalen txuli egitea tortzen ez, bai. Pilota partida ikustera? Ez, hemen mainu txuli eta bai. Torretzen ez, pilota partida ikustera, hola, zer de kampionateko tola, baina gaurko ez da oita, bai. Ergi Fermin, esker mile eta, feria ongi joan da hila. Bai, entxateko da, alduzen nuiatea, bai, esker mile ez bai. Bueno, eta baita ere, Hacienda feriek eta horlakoak izaten direla, Albaro Arde beti izaten dugu gurekin, egunon Albaro? Egunon zei ere. Bueno, horre erran behar, ja feriek ditugula, zuek nola baita ere, Hacienda nahi duzue baita ere plazara karri. Alde batetik, ikusi dugun bezala ja tratanteak ekarri dituzte beren Haciendak, esaltzeko, baina gero ondotik Hacienda parrasta ekartzen da urtero, ez da? Bai, hala da. Horrei dela urte batzuk Elizondoko herriek apostu intzen feriunei bizi emateko eta nolabait ere Hazienda gehiago kartzeko zekusten zen hiltzen aizela urtetik urtera. Orduen eskatu zaguten abeltzain betzui aberkarko gintuen behiak, ardie, behorrak eta hola denetik pixke eta hau betetzeko eta gero kanpotik tortzen den jendeak kusteko zerbait izan dezan. Eta hala seginen eta hola segitzen dugu eta gerran arras esperientzi polite da eta gero 11 gairien izaten den sarreroi ere arras polite izaten da. Guk egieran karrietugu, etxetik hartzen dugu zuzenean behiak lotuek eta jasartutu gaiztion. Zuek behiak denetra zenbat Hazienda, bai behi, zaldi, behor, goiti-beiti? Haunitz. Nik arrainuke 200 burutik goitizko izin dela. Dena konta 300 hurbil ere. Bai. Hemen ikusten dugunez, zerriek ere ekarri dituzte, alde batetik bazango zerri, beste hau zerri beltzau, hau nongoa dugu? Hau egieran ez arraza izin du, baina unek urruzien bat izin du basurdiekin edo itxura ala dute. Baina hor bada euskal xerri bet bere xerrikumiekin. Ederki, beraz dut gaurkoan, beraz izabintzen lana izango duzuela? Gehiena izaten da, etxetik behia garbitu behar dire unet kartzeko ere, garbitu eta behin kartzen duzule nahiko tranquil. Tore goizamen pastiko dugu bat eta bertzakin solean eta tortzen den Hazienda ikusten, espektakulo politi izan da eta Hazienda ona tortzen da. Eta hola isen, eta gero inin dugu azkari eta besta bisketere. Beraz gaurkoan lana goizean eta besta biskete guarditik aintzin. Bai, alein bar da. Azkenean egun hau arras politi dena bertako jende haunitz tortzen da, eta goizean lan pixketiteko, gero bazkaldu, eta atxaldean besta pixket. Oiarki, esker mila da ongi pasa. Esker mila zuei eta zuei ongi pastu. Eta aipatu dizuegun bezala, hemen merkatu zelai honetan Haziendak eta baitaren nekazal tresneria. Orain alde batetik Hazienda etorri bitartean nekazal tresnerian murgilduko gara, hemen sartuko gara eta nobedade berri horiek ere aurkeztuko dizuegu. Eta urtero hemen ez da berezitari faltatzen aroz berri, dago gurekin Jesus Urrutia, egunon Jesus? Egunon. Atzotik ia lanean. Bai, atzotik dena ekarri ginuen eta prestatu, lanak aintzinetu behar dire, bai.
Bueno, ikusten dugunez, ekarri duzu tresnali dexente, denetara zenbat ekarri duzu? Bueno, ez dakit, 8-10 bat traktore eta gero beste remolketola, beste bai, 15 batola gehiago, bai. Eta hemen ez dakit, ikusten dugu hementxe estalie hau da produktu izarra edo? Bueno, beti ez bai nobedade ekarri behar da, ez dela ferietako, eta hau dugu makina bat, belarra moztekoa, horren traktorean aurrean jartzen dena bere altzakin, bai? Eta bere berdintasune da, pues badaukela flotazione bat bezala, ez dela lurrian sobre ezen zapatu, badu orden amortiguazioan batzuk, eta gero zerbait detektatzen badu lurrian harri bat o tokon bat o zerbait ere, bera automatikoki goratzen da zerbait hautsen zinean, bai. Unek badire bi tipo, orden belarra indeko izaten dire paletakin, egiten du belarra kondizionatzen du lehenago idortzeko, bai, eta gero lehenago egiten duzu bolako idortu, eta gero bada beste sistema bat, rodilakin hori enplatzen da luzernan, por ejemplo, ostez dezan galdu. Eta honek berez traktorea handie behar du edo, bueno, hemen normalean erabiltzen diren traktorea hauek ere erabiliko dute. Bai, ja hemen erabiltzen dira egunto hori zaldiko traktoreak, hola txuku bat beharko luke, bai, egunto hori zaldiko batekin egiko luke ongi, bai. 3 metro lan egiten du, bai. Hemen, bueno, alde batetik ja ikusten du, gero eta gehiago traktorea handi direla, jailak ere ikusten du bat dituzula, baina gehien bat handiek. Erran zitekeen hemen lekue batzutan maldatxo direla, baina segurua direla da guztiz ere traktore hauek? Bai, dudik abe baiaz. Leheno beti dugu mentalidea txikiak segurago ziren, txikiak meharra ziren, orden handiak bideak pasatzen bari medire, berdintasun, beda dute segurtasunen zabaltzen bada proporzionan alaberan ez dela. Eta gero traktoria, pues bai, hemengo problema izaten da, behia dituztena da pisa lekutzea. Hone pisa lekutzeko behar dute zisterna handi bat. Ezen handi bat ibiltzeko, behar dute traton bat, bai, egun 30 zaldiko bat, egun 30 zaldi inguru hortan. Bari meda zistenatazionekin enik hobe, ez dela. Gaineko guztiendako nahiko da trator txikiagoa. Orden, normalki etxe handi bat dituzte bi tratorea. Handi bat, beste bat txikiago, o hiru ere bai, bai. Bueno, pentsatzen dut, garai batean, zuk ezautu izen zuzinuela, bazanen sekulako nekazari pila, nekazari txikiak, orain hori dena aldatu da, ez? Ja, aldaketa bat eman da. Zein izan da, zuk sumatu duzun aldaketa azkeneko 30 berroi urte hauetan? Bai, dudik abe bai, leheno bazien hauniz txiki, denak sos egiten zuen, hola xerriak inbera zemasos jendeak ateatzen zuen ez dela, zerrikumiakin, gero gauze ganda estutu nik ez dakit minio, zebet ertegatik, ez dela dugu, leheno egun xerrikin bizitzen bat ongi, hori behar dituela igual 2000 ez dela, jornal bat ona atratzeko, hola aldatu da gauza, bai, dudik gabe, eta guztietan berdin. Eta gero, behi esnekoak ere bai lekutuz gandire, lekutzen ari dire, begarrik haundian nahi dituzte, duztenak zatik zistenatortzen da bila, eta nahi ditu litro hauniz bildu toki beharian, ez ibili puxkanaka, arateatunet, ezne batzuk, litro batzuk bakarri biltzen, bai. Horrek suposatu du jende haunitzek utzi izango dura, nekazari gutxigo izango dire orain. Bai, dudikabe bai, ez dire, ez zen bezala, herri bakotxe madire bizpiru, esteko ostadik etzen direnak, indute tipo kooperatiba, o hiru lau juntetu dire, o badire bi kuadra, hiru kuadra, eta gero, bueno, problema da beti komerzializazio ez dela, orden, karo, dependitzen baduzu zentral batetik, berak azkenean patzen datzu albezin guti ez dela, bera negozioa egiteko. Problema hori dan, komerzializatu behar dela, behar da albezin xuxen ez dela, bai. Eta jende gaztea, heldu da nekazaritzara? Ez da uni sumetzen, ez, bai, badutenak segitzen asko lukute. Batzu segitzen dute, baina gazte bat azten bazen orai, inbertsionak kristinak egimarko luke, eta zaila da. Igual bihar bada iparraldean gehiago laundua da sistema hortan, gazteak mendi aldean benpine dire laguntzen gehiago. Eta gero, igual gutio esegitzen diotere, por ejemplo, hemen gazna bat egiteko, kristoin normatiba bat, haunitz gauze esegitzen dituzte, han berriz aitzen denez aize gutiago. Bertako erran nahi dut, baitari iparraldeko nekazaria etortzen zaitzu, hemen zuri baitare tresna erostera bertako hangoekin era izan lanean? Bai, dudikabe, gurekin hauniz kliente hangoa ditu, eta biharri gainera hauniz etortzen direla. Bueno, hauniz aldiz baduta abantaila bat, nola berak ez duten IVA intzinetu bar, bari duten nuen eta komunitario deitzen dena, berak erosten dute hemen, ez duten IVA intzinetu bar, faktura deklaratzen dute, ez dute intzizek, ez dute gero rekuperatzen ere. Orden, duta abantaila ez dutela avantzatu barri, perquè hemen patzen baduzu, igual, gero irulau bostaten buren biltzen duzu. Berriz, ez eintzinatzen ez duzu bildu garrik, bai. Bueno, hori pixko bat, nekazari dagokionez, baina hortik aparte, baitere hor, eur mozteko edo eur piketzeko bezala erten den bezala hemen, tresnare baduzu. Bai, bueno, prozesara bat ditzen dugu erdaraz, da makin bat
egur saltzen aitzen den baten dako, bueno, abantaila handia ditu, orden oso rentablea da, egur saltzen aitzen den baten dako, bai. Ben kalkuletzen dugu, pixka saltzen badu, segun urte bat, urte terdi ez amortizatzen arduen makine, porque kristen lan egiten du, bai. Horrek gero ikusten ahal izango da, edo bueno, gutxienez ora egin da, trunkua jarria dituzu alde batetik, eta, bueno, trunkua sartu eta eurre atra. Hoixen bera, bai, hor admititzen du, karro gainean, bueno, 28 zentimetroko diametroko egurra admititzen du, komeni da albezin xuxenak izatean ludikabe, ordean egiten dituzu 8 metro kubiko orduan lasai. Eta iten duzu puskatu, nahi bat duzu kono bat lauekoa, 6ekoa, 8ekoa, 12 pusketan egiteko egurren diametroan, eta zu nahi duzun alabera, bai. Beraz, hori ere nobedade. Horko tresnak, gero erakutsi behar izaten dituzu lanean? Bai, komen izaten da, jendeak ikustia. Por ejemplo, makinen sumatzen dugu, iparraldean badala demanda gehiago, ez dela? Hortan, uste da intzinetuago direla. Hemen berriz kostatzen da pixka sartzea alderdiuntan makin hori. Gero badaukagu beste makin bat, kun badugu, orden egiten duena du bola egiten du, gero goratzen da txasisa, eta gero egiten du plastifikatu, egiten du dena makin berak. Lehenik bola egiten du, eta gero plastifikatu. Abantaila handia da, presentatzen dugune, bai. Egin arte, bolak erantziteken bi makinekin egiten zela, lehenbizikoi bola egin eta gero plastifikatu. Bai, hori hartu beti ala egiten zen, baina beti ezten dute, konbeni dela, albezin lastir plastifiketzia. Hori anuiz jendek egiten du igual bola egin, eta bidagunean, o lau bost orduan buruan, egiten du plastifikatu. Eta ezten dute, egin behar da, albezin laster. Ostako da makinoia proposa, segidan egiten du, bai. Beraz, berrikuntzak, hoiek, eta tresneri txikian, zertarako batez ere kartzen duzu edo zein izango litzateke beraien egin beharra edo funtzioa? Bai, gero badire makintxarrak, eta tortxarrak eta makintxarrak, badire klientiak, biharrik, badirela, erremezela unitzen ekazeritza utzi dute, baina batzu fabrikan aitzen dira eta alaberan, badute etxean behiakin segitzen dute, o badute behi batzuk eta arde batzuk eta horiendako, ez? Eta gero, tator txiki berriz, ikusten ditugu, iparraldean eskatzen dute piperra indeko. Nahi duzte tator meharrak piperra intartian ibiltzeko eta rotabatuak eta ibiltzeko, bai. Erki, Jesus, eraz, gaurko atzo lanean hasi, gaurko plana zein da? Gaurko plana, beti lanean segitu gauza dena biltzen, eta gero ordenatzea nahiko lan izaten dugu eguziko, bai. Beraz, gaur ez da bestai batre? Ez. Gainera besta guretako akitu ise dire gainera. Orduan, biharra inbeharko, Andre Feri hortan. Hoixen da bera. Bueno, hemen ikusten dut egon zatela pixko bat makinei behire, zei ditu zaitze, eurre iteko erresa? Bai, bai, egiz, arrasa komodo ematen du, ez dakit. Beraz, orain, aizkorakin eta haitu beharrean, ja, honekin? Bai, baina ez dakit, diru ere beharko da, ate lehenbiziko, haundiz beharko esiatu, haundiz eur beharko da. Atetzeko horren balioa. Erranduenez, makine hau, tresneri hau, hortarako da. Egurre egiten ari den langile edo profesional batendako. Esker mila. Ezin da ulertu, aurrean daukagun mapa. Eskaldu peto, baina argi galduen pare. Nahiako detibili, aldaren norabiderik gabe.
Bueno, eta hemen jarraitzen dugu, tresneri toki honetan, kanikin gaude momentu honetan, bueno, kani, ze tresnak harri ditu gaur? Bueno, gaur eskarritugu, betiko kuas, ATV, 4x4 getaula, remolke bat ekarri dugu, hau bezero bat da, erakusteko, ze ibiltzen alduen, eta hau den modula ondina, gero txikixok bat ere bai, eta gero jakarritut aurrendako eta moto txiki betzuk. Eta, bueno, patinete elektriko bat ere ekarri dugu, nobeda bezala. Ze? Orte jarratena da burukina manejatzen dukela? Bai, ni hau ja ekilibrio behar dugu, honekin. Nahizu probatu? Bueno, hau gura dinegoen dago igual ez du balio, baina aurrendako daula. Bueno, eta bi zaldi eder ikusi dituzue, eta gurekin Joseba dago. Bueno, Joseba, ze arrazako zaldi dituk hauek? Pues, haude, une batu hidro odola, badu portugesa, inglesa eta arabia, mezkla da, eta bertzearek du espainola eta arabia, mezklatu dira biek. Bueno, eta ze ezaugarri izaten dituzte horrelako zaldiek? Pues, no espliketeko bat dut. Pues, baute resistentzia, por ejemplo, arabe arrazak maten dio resistentzia handie, inglesak inderra eta lusitanoa ere da zaldi bete indartso eta resistentia, baina gehiago badu itxura ederra, lepo handie, zaldi ongi borobildue, eta espainola da portugesan iguala, bai. Dena ikusten dut, gainera horietariko bat, hor zangoetan ja patu diezuela olako benda bezalako batzuk. Bai, hoi patzen dugu konkursetara eta joaten gareleken, hor raitzen gara kompetizionera traitzinan iten dugu berotu. Orduan patzen diogu benda xuri horiek tendonak eta ongi berotzeko, gero lesionak eta zizeteko, eta gero estetika aldetik ere bai, beti gelditzen da politek, bai. Bueno, zaldi hauek ordokitik ekasten dituzue? Bai, ordokiko zaldi dire, hango partikularrenak dire, eta karritu golaxe bi erakusteko, eta gero heldu dire amekatardik aldera, bertzea amasei bat zaldi, ja jendiak eta gainean, heldu dire Iruñeko agroforestaleko ikasliak, eta emango dute mendibarna buelta bat, eta hemen aldatuko dire berriz ere zaldunez, eta berriz martxa inen dute Arizkungo poligonora, ordoki zalditegira. Bueno, zer moduzko badu mugimendue, olako zaldien merkatuek? Bueno, egonda geldi xamar, baina, maten du hasi dela berriz ere pixke bat mugitzen, ez? Ja jendia berriz ere hasi ibiltzen gehiago, eta gustetzen zaio nahi ere ja erosten du ere bai, beste aldika alkiletu ere egiten du, baina maten du, aurtengo kanpaina gaina bastante ongi bili dire, eta aber, hasten den pixket gehiago mugitzen. Ze preziotan ibiltzen dire horrelako zaldi batzuk? Pentsatzen dut, hor prezioa anitza izango dela, ez? Hor bada, segun ze arraza den eta gero ze ganaderiatik ere heldu den, prezioa baritzen du haunitz, ez? Hola hartako prezioa, ez dakit. Hemen normalean, barran dezagun bazanen
Malerrekan hemen norbaitek erosten balen badu, normalean, haziendakin ohituretu da, zaldiek berzenaz prezio oso merkeak izaten dituzte, nahi dut, bertako zaldiek eta behorrak, baina okia berze prezio bat, baina ze preziotan erosi nahi izaten du? Pues, zaldi bet arronta hemen dibarna ibiltzeko eta pues, 1.000 gehienez, hola inguru hortan ibiliko dire, eta gero ja, zune bauzu gehiago gastatu, pues, zaldi hobiak harri eta pues, hortik goiti ja prezio badeia arras goiti. Pentsatzen dut, olako zaldi bat, ezitzea izango dela gauzailetariko bat, ez? Bai, importantea dauketan eziketa hastia adin batetik bastante goizik, hor 2 urte, 3 urte, eta lehenbizitik emate eziketa bat ona. Gero ja, beraiek, hasten dute beraien eziketa ja aisagoa. Segunta adinentan noiz aitzinagoan gehiago kostatzen zaiote, bizioak hartzen duzte, eta eziketa, kostako zaitzu hilabete pare bat ezitzia, ongi, eta gero ja hortik aitzine ja, da egunero, alduzuleken denpin landu eta noiz eta gehiago bilitu ordunta hobeki biltzen dire. Ordukik zuek saltzen dituzue, zaldiak? Bakarren batzu saldu dire, baina ez da gure ohiture zaldik eta saltzia ez. Gu gien bat paseotara eta gero klaseak ere ematen duzte aurrei eta aurreztenei ere bai, ikasteko zaldi gainean ibiltzen, eta gehiena paseo aurrutak egiten dire bai. Beraz, nolabait ere ezi bai egingo duzue? Ezita hoi bai, eozeinek erosten badu zaldi bat eta ezi nahi duela, hoi dudik gabe ordokin ere egiten dire, ezten dire, eta gero nahi baduan etxan ez paulekurik eta han pupilagin eduki ere ez da inongo problema iken. Erki, esker mile, azalpen guzi hauen gatik eta feria ongi joan dadila. Bale, mil esker eta berdin. Eta Elizondoko urriko ferie antolatzen, Elizondoko herri biltzen da. Elizondoko alkate juradoakin gaude, Mikel Sobrino jauna, egunon? Baita zu ere. Ferie ja goiz gaude, hemendik aintzin ja jendea abiatuko da. Kontatu diguzu pixkoat, zuek antolaketa lanetan noiztik hasten zareten eta nola antolatzen duzuen? Banatzen gara pixket hazienda eta makinaria kontu batzuk arduratzen dire, horiek biltzen diren nekazariekin eta adosten duten nortorko den eta hola. Eta bertzaletik gaude postuak eta antolatuz bertze talde bat. Hilabete bat fitiago hasten da jendia deik postuek eskatzen, gehienak errepikatzen dute eta orden ja aitzineko urtean ematen dugu paper bat, bankuz pagatzen dute eta horren dute ganden urteko toki bera hartu. Bertzeak uzten dutenak, beti bada jende berrien nahi duena sartu, eta orden maten diogu hoiei bertzek utzitako tokiek. Egierteko atope gaude, faioen bat indugu eta ezin sartuz gaude jendea, eskara bada, eta gero daude bezbeti, naizte erran tokik ez dena, sartu nahi dutenak edozein eskinetan, eta patzen direnak patu beharrez diren tokietan. Berez kusten dugu demanda badela, eta jendeak torren nahi duela, eta hori seinale hona da, feriek indarra baduela eta saltzen dutela, ez. Beraz, alde batetik hori izaten da, hori herriendako diru sarrera bat izaten da, ez da? Bai, herriek duen diru sarrera handiena da. Etxesariekin batean, ez dakizte kopuru den, baina herriendako ferie potentia da, atratzen da diru alde majo bat. Lana ematen daku, baina ikusten dugu jendean dako egun polite dela, eta azkenean herriek ere diru atrata dena konten gelitzeko egun bet. Garai batean nahiko sortzen zen liskarrak ez dakit, baina nahiko folioia bai izaten zen, nolabait ere puestoak zozketatu egiten ziren, horre izaten zen asketa hundi, ez? Denboretan beti oten ziren hor juk eta egun bezperian egiten zen zozketa. Gaur egun dugu nahiko antolatu sistema eta aurten gona nahi bali medut horri pagatzen badu fiteagotik hor dauke aurtengo tokie eta orden aize erresago. Gaur goizeko 8etan mandugulei lemizko buelta, gezurri duri zuen, nola zagon dena txukun, faio paren bat, batean bateia serreman pixkeki beltxago iteko eta hola, baina arrasongi. Eta orai main dugu buelta puestoz puesto, berriz ere datorren urteko papera emanez, eta
8 urte bat dugu ja guk iten dugule, eta lehenbizko urtea atzo solasten ginen, ez? Lehenbizko urtean nola ibili ginen kusite, pues zaunde 8 urte bat dugule hor, eta gauzek hobek iten dugule. Bezaldetik baitere, bueno, hori feri dagokionean, errandezagun, baitare bertako komertzianteak nahi dutenek, baitere nolabait komertzioak erekin nahi izaten dituzte, postuak baitere atera, nola moldatzen da gauza hori? Bueno, bertakoek eskatzen badute, lehentasuna dute postu epatzeko. Gero dendak ere, despertzen zaie beren aitzineko aldia eta hola, pues, nagotuzte bere kanpora atrara, edo benpin bere sarrerak garbi gelditzeko saltzeko. Gero artisauak eta ere ingurukoak nahi dutenak toki eskatzen dute, eta ja bertzea uzten da kanpoko jendean dako. Ni komertziante bezala betetzen dugu ferie kanpokoen dako dela, porque jendeak zauntzen dako, eta gaur da kanpoko postuek ikusteko. Baina bai, gero eta gehiago kanpotik tortzen den jendea, horiek bai ikusten dakute gure negozioak ere bai. Eta orden, bueno, denen dako bada, bai. Bueno, bezaldetik aipatu dugu hori feria alde batetik, bi zati dituela feria honek, edo beste aldetik hemen hazienda feria gauden honetan, hazienda alde batetik eta tresneria bestetik. Indartzen ere saiatu zarete, zengatik, bueno, lehenago bakarri tratanteak ekartzen zituzten haziendak, horrek erran nahi zuen hazienda gero eta gutxiago zela, baina orain hazienda ekartzen ari zarete azken urte hauetan. Bai, nik uste dut biztakoa dela, ez? Momentuz, orai bidean dautzia behorrak, poniek, astuak, behiak, orai sarrera izin da arraspoite, baina bai, lehenago pena ematen zuen nola zago nau, bi tratante bakotxeak 4-5 behi ikartzen zituen, eta etzen gehiago, eta gaur egun, hemendik ordu betera, honek hartu behar du kriston itxura. Nekazarei esker, elkarlanean, pues bueno, dugu lanoi, porteak pagatzen dugu, bazkaltzen dugu gero denek elkarrekin, eta feriek hartu du, berreskuratu du, lehenago zuen itxura hoi, eta jendea kontentortzen dakustera, eta hazienda ederrak hartzen dire, eta merexidu inden lana, eta segidezala denbora luzez. Beraz, erran daiteke agendan, jendeak ja erabat markatua izaten duela urriko ferie, besta egun on bat pasatzeko, ez da? Bai, nik uste dut, bai, bertan baztango besta egune gaurde, eta gero kanpotik ere bai, eta inguruko bailaretaik jende desente tortzen da, eta azkenek urtetan Gipuzkoatik eta ere sumetzen da tortzen dela jendea. Eta nik uste horren postuek errepiketzen dute nahi baino jende gehiago torren nahi du, hoi seinale da hemen mugitzen dela, jendea badela eta saltzen dela, ez? Orduen konten egoteko arrazoinak uste dut batugule bai. Eta arratsaldean azkenik baita ere, ja ekitaldiren batzuk antolatzen dituzue? Bai, bueno, urtero goizean saiatzen gara zerbait, apostu herri kirol olako zerbait ere, aurten mando batzukin ikuskizun bat inbardu iparraldeko gizon batek, mando batzuk upen bartu paka baten gainera, eta olako zerbait inendu hemen. Eta gero atxaldean, pilota partidek, aurten titinta xala kartzen dugu berriz ere unet, eta, bueno, zerbait jendea gustora egun pasa kompletoa iteko, ez. Eta alkatearen dako gaurko egune gozatzeko edo lanerako gehiago? Sufritzeko eta laneko. Lehenik izire ezingan, eta orden hemen egon beharra lanean. Baina gero eta erresago dugu gure lana, eta orden lehenbizkurtetan egun gogorra zen, diskutitu behar zenuen hau gero eta erresago dugu. Eta gero bazkal ordu arte lana. Eta bazkal ordu eta gero besta pixketera egiten dugu, eta kompleto. Ederki, esker mila eta dena ongi joan dadila. Hala espero dugu, venga, mil esker.
Bueno, eta ikusten ari zarete ja hazienda parrastan heldu da. Hemen entzierro moduan, ikusten duzen bezala, oraindik behiak ere falta dira, eta uste dut oraindik zaldi eta behor gehiago ere bai, baina hemen urtero, berze tradizio bat izaten da, Baztango ikastola kolako zozketa bat antolatzen du. Bueno, zozketan zuek zer da zozketatzen duzuena? Potjoka. Nondik ekarri duzue potjoka? Nondik? Nondik ekarri dugu potjoka? Antxon, non dago? Non dago Antxon? Ba, ikusten duzen bezala ez dakigu oraindik potjoka nongoa den, baina bueno, dena ben, zozketa bai, zer modu saltzen ari zarete? Pues ongi.
Bai. Zenbatean dago bakotxa? Bonbonak eta polbonak 10 eurotan. Baina zozketarako Euro bat. Bai, euro bat. zenbat saldu duzu bakotxak? Zenbat? Zuk ikusten dut ez duzula saldu. Bai. 50 edola. Bueno, orduen, eta gero hemen aparte zer duzue? Zer ematen duzue gaur? Polboroiak, bonboiak eta pintxuak. Eta bizkotxo. Ze preziotan? Polboroia eta bolboia 10 eurotan eta bertzia euro batean. Nik usten duzen bezala, hazienda gehiago sartzen ari da, oraindik zaldi eta behor gehiago hementxen heldu zaizkigu, hauek burgete arrazakoak, eta denetara erraten diguten bezala, sekulako hazienda pila gaur Elizondoko ferian. Jendeare, ikusten alduzuen bezala irudietan, gero eta gehiago dago, jendea unitz hurbiltzen ari da. Bueno, eta orain hemen gaude Guratxo elkartekin aurrekin egon du gara, gero berriz hazienda kusi dugu pasatzen eta gelditu dugu. Baina urtero zue tradizioa duzue hemen puesto bat jartzea, ez da? Bueno, zer da pixko bat antolatzen duzuena? Bai, Guratxo elkartek batzen hemen potioka, ikuste izue saltzeko, eta bai tradizioa eta gainera harrera ona izaten duena. Bueno, ikusten da, denei aurre zingurete goten da, eta gurana boretoak saltzea. Orduan aurrek erran daiteke, gaur feria unian hemen ibiltzen direla Elizondo guzien zehar, boletoa saltzen. Boletoa saltzen, bai, eta gero antzineko astetan igual herrietara ere ematen duzte boletoak saltzeko, eta ero sobrantea gaurko egunean saltzen dugu. Eta normalean egiteko denak saltzen dire. Aurten gehiago atratu dugu, normalean denek egiten direlakoz, eta kusi behar, poliki gara saltzen. Gero ze ordutan egiten duzu ez zozketa? Zozketa orduetan inen da hemen berian, eta gero izan de bi aste epia hartzeko, eta ez balin beda hartzen bigarren zenbaki eta atrako da. Eta bueno, bisetiko dugu ze zenbaki den. Eta bueno, zer da bere zozketatzen dena, potioka bakarrik edo hortik potioka? Ez, potioka bai, hemen dago potioka politau, txiki, zenekoa. Ederki, esker mila. Ai, ez da zeren, zuei. Urtero bezala, inoiz faltatu gabe, Martin, ja zenbat urte izango dituzuzu hemen Elizondoko feri hontara etortzen zarela? Bueno, ez dut eta konturi, pero 14 urtekin etortzen nintzen, ja 50 urte bai. 50 eta igual gehiago, pero hola, 50 seguro. Eta, bueno, lan inte historio berroi bat, hola tratu eta atxakin ja fuerte xamar, ja berroi urte bai. Ja. Aldatu dauniz, garai hartatik onera pentsatzen dut, ez? Feriak eta tratuak eta guzia, ez da? Bai, kanbitu dire, porque ordu gendia demoratan ere espentzen zuen honizan feritara erosteko eta erosizula behia, eta gauzi edena bazin pixkat ilusionik eta bat zuten difente zen. Ta, bueno, dena labrantza uniz gehiago zen, txitxiki gehiago eta saltzen zen franko behi, beti zebatxe movimiento gehiago zagon. Ferita movimiento gehiago, guain ja difente, guain ja erranduguna beti directo saltzen da fuerte, itxiak badira hacienda doble leno baino eta hiru aldiz. Eta gauz horiek gambitu dire fuerte, bai, gambitu dire sentido hortan fuerte. Gero, espentzen zuten ere bai, negu aldera, bazkanola biltzen zen ere bai, igual txape bat erosteko, eta gauz horiek dena ahitu dire. Ja difente, ja guain behar denin eta historio, pero denbora batez ez, espetu eta zebildu eta
mucha historia batzu bat ziren hor. Prezioak ere arabero hortan urte hona balen bazen prezio hobien gozen haziendak, urtea txarra balen bazen saltzeko orduen nahi dut, saltzeko orduen zailago izango zen? Bai, normal, claro, espazen biltzen bazkat historio normal gutxiko saltzen zen, hori hola da, demora hartan hori principala honi zen, eta gero, ere bai zen batzutan antzu eta zeme beha honi zardun, nebuk itxutzen erosi, zebatxe lana manera etxeko ordun zuten marrenin, eta aretxekin, gero, primera aldera aretxe bat atratzeko eta gauzoi edenak hola ziren denbora batez. Urtea honi zen hori, pero bueno, hola zen. Eta ze hazienda ekarri duzu aurtengo urte honetan? Bueno, gu beti bezala, Suiza batzu, gero Pirinaika bat beste, eta hemengo behin mestiza horiek bizkatola itxetxik indako probetxoko hazienda bizkat, bai. Zer du orain momentu honetan tirada gehiena? Tirada gehiena dago franko tranquil dena. Bakarri betiko behiak eta historio situatu dire prezio batin franko ongi, nola aragia eta pasteruk eta onak itzen dute dirua. Alaberan, bueno, itzen dute dirua imarzun gehiago, porque bizia nola dago, madakigu zaila dago ere bai atratzeko bizia, pero bueno, dirua onak itzen dute, ez dago horren desastre. Eta gero bihorran afer ere bai muitu da franko ongi, hori bai sektor hori patu da pixka bere tokian, zagon lurrin, guain, egiten du bere martxa batin, horiek ere bai bere martxa batin daude. Eta noate dute tirada momentu honetan? Bertako merkatuan, kanpoko merkatuan, nola dago pixkoa merkatua aragiei dagokionez? Aragia dagokionez da, kanpora hiltzen da hazienda honi zemen, pero joaten da kanpora honiz, bai. Mata behian araitako erraten dut. Eta gero tirada, kanizeruk eta hori daude, tankiltxiko. Behi gizen horiek saltzen dire hemen, ez tira fuertekin, pero prezio badute, bai, prezio badute behiak gizenak. Eta zaldi eta behorrak? Bueno, hori ja Italia aldera fuerte, eta gero hor Barcelona, Valencia zebatxe, pero indarra pixka txikitzen duna fera da kanpora, Italia sobre todo. Bai. Beraz, zuko hemen gaur, jendia zer egiten du, beti bezala, ikusi eta preziatu? Bueno, egiten da, bai, aspaldi dago afera, saltzen zu bat beste, pero jendia egoten da, eta ez dago tirik eta orduan gendia ere bai dago ja beren numerokin situatua franko gendia, porque ja gendia dinakoa eta orduan ez du kanbitzen horren aixa leheno mazala. Gero bere subentzionekin eta ja montatu da bera afer hori eta hor dago aguantatzen. Eta gero ere bai gauza, pues bueno, ez dago sobera fuerte afer hortan, ez. Erki, gaur gero pensatzen dut, besta pixkoa tingo duzu edo gaurko bakarrik eguneko lanerako duzu eguna? Bai, dugu laneko eguna, bazkaldu bai, bazkaldu eta gero lanera pixkat. Besta, bueno, arratxen igualatako era pixkat. Pero ja, bueno, horiek aztia gehiago, ja. Ez den zarra, pero bueno, zankiltxako, bai. Beraz, ja, Elizondoko feriak, ondotik Donestebekoak eta Lesakara ere baita? Bai, gero Donestebe eta Lesakara ere baita. Bueno, hori biko gara, beti bezala, ber, zitzen dugun. Gu behar dugu lan hain, hemen ez da besterik, lana hain ezkeo zebat jatatzen da. Garai batean, Torrebegara joaten zineten haunitz, gaur egun oraindik jarraitzen du baitere hango feriak, hango merkatuek jarraitzen duzue, edo ja bertakoekin hornitzen zate? Bai, joan, arat, behi esneko afer hori ja ez da euskartzen handik, porque ez da hemengo haziendakin eta ja beste sistema bat. Eta gero Torrebegara bai deseinu dago, igual dago erdia baino gutxigo atatzen da hazienda, porque, bueno, ez pagera joaten erostera, hori ere bai desaparetxu da fuerte, behi bizitxugin. Han bakarrik guen Torlabegan da, hazienda lau bosilauteko aretzikin eta pintuk eta aztiertian, hori da feri franko ondia, tortzen dire granjeruk Espainia guzikuk, eta gero hazienda hemendik eramaten da, bueno, Euskal Herritik eta Salaman, bueno, hazienda pastero eramaten da Espainia guzik, Salamankatik eta aretzi saltzera eramaten da haunitz. Hori da feria, aztiertin itzen da ondina aretzina, pero behian afera dago akitxua dena, Nola behia gorriak ere ez dira atatzen, behi honak joaten mazera erostera ez da agertzen, pollita bai, pero behi honak ez dira agertzen ja ere, porque bueno, deseinu da pixka, afera dena beste formatan dago bai. Gaurko feria honetan, nondik etortzen da jendia? Gipuzkoatik, iparraldetik, iparraldekin ere haitzen zarete hauniz lanean? Lehenago zebatxe, guain aspaldi ez, porque ez da martxa negozioko, genia honi frantzitik heldu da fuerte, gaur beri ikusi du goizien hemen frantzesa fuerte, igual frantzitik heldu da gehiago Gipuzkoatik baino, Gipuzkoatik heldu da, pero Frantzia irauzi da. Eta gero bertako gendia, herri guztia tortzen da fuerte, pero Frantzia naursi Gipuzkoatik, Gipuzkoa bai, pero Frantzia gehiago, boah, Frantzia bai. Eta hanko nekazariekin, haitzen zarete baitere zuek ferian lanean, feriatzen?
demora batez, bai, guain aspaldi ez, porque ez dago martxik, dago nivelatua fuerte gauza, eta ez dugu ez eramateko, ez jartzeko, ez dagoelako. Ez eta merkau komunekin ja, haie badakite direto torzen, eta guk ere bai, eta orduan ez dugolako, Espainiak ez dugolako indarrik, hemengo makinionea arat erostera, eta ez da negoziorik itxeko manera aixa. Erki, esker mila, Martin, eta feria ongi joan da hila? Hori pentsatzen dut, eta saltzen dut ze batxe. Bale, eskerrik asko. Venga, erarte. Amabiak ditugu, erran behar orai pil-pilean dagoela feria, jendeaz blai plaza, bai hazienda tokian, baita ere hemen erakusketan, tresneri erakusketan, jende ugari, jendea unitz, eta hemendik aintzin orain jendeak horixe. Ikusi, begiak ase egingo ditu alde batetik, gero bazkaltzera joango da eta arratsaldeko ekitaldietan ere nola ez parte hartuko du. Gu guregatik hementxen amaitzen dugu tarte hau, beraz merkatu plazari dagokionez eta orain paso emango dugu iragarkiei eta ondotik Nerea Iturririak hartutako irudiak. Beraz bertze, erran daiteke, bertze feria, hau da postuen feria ikusteko aukera izanen duzue. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bizita web orria. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen. Baztanberri auzo gaztean ostatu berri bat duzu. Koloretsua, freskoa, terraza eta guzti. 20 kasuela desberdin dituzko aukeran. Bokatak, sandwichak, hamburguesak, frituak, pintxo mota kuadrilla bat baita. Eramateko nahi izan ez gero, problemarik ez. 3 ostatua, betikoa, baina desberdina. Salda badago.